Zer geha? Bat, aurrea! Animo! Animo, animo! Bene, 3 minutu. Izena emateko. Bat, aurrea! Animo, animo! Laurogeita hamaika bikote. 5 kilometro aurretik. Laseatu. Ipinapa gozatzera! Berrehun da emeretzi dutxaldu bikotea. Zoriona bikote. Bigarrenak ere. Eta baita hirugarrenak ere. Laugarren da bosgarren bikote mistoare helmugan sartu berri. Gogoratu aurtengoan errekorra daukagula. Eta pixkanaka, helmugan sartzen lehen bikoteak. Legazki eta errazategi etorritako bikotea izan da garailean, Nerea, Baena eta Oier Taiedo. Bikote gehiago helmugan sartzen, 5 kilometro hauek ziztu baten osatu ondoren. Beraz, errekorrez beteriko lasterketa da urtengoa. Helmugan sartzen bestia bigarren itzulian. Animo, animo! Domeño, Maria Espeleta eta Amaia Launda izan dira lehen lau korrikalariak, lehen itzulia amaitu ondoren. Ea bigarren itzulia, 91 bikote. Inoizko partartzeik handina, lasterketa miston dan. Eta hotza majo kendu dituzte partai dauek. Eta esan da bezala iazko errekorra minutu pasatxoan jaitsi dute. Eta hementxe, Igeldo Arratxapeldun, Aitor Etxeberria. Animo, animo, gozen aurrea.
Andoni Elduaien, bigarren zelkatua, hau Andoni! Hirugarren sailkatu ere, hortxe, helmuga sartuko zaigu, 71 dorsalarekin, Jon Elkano, apa Jon! Hemen da, Alberto Bellosillo! Azken metroak osatzen, hemen da! Aurtengo txapelduna, Laiane Arrospide! Bueno, egia esan guztua, guztua sentitu naiz. Azkenengo bigarrengo buelta gehiago kostat zait, hasieran hor mutil batzun atzetik eta hola, azkenen beti haize pixka kentze dizue eta ondo, gero bigarrengo buelta ja luzego. Ni gehiago mendin ibiltzen naiz, orduan asfaltoa kostaitea, abiadura hauetan. Bia esango lehenengoa, egia esan aspaldian asfalton, entrenatzen da ibiltzen naiz korrika lasai asfaltotik, baina lasterketak oso gutxi asfalton da, baina inga beneon. Bai, guztua, Bueno, hasia oso azkar, eta gero bigarren bueltan ari nintzen lehiatzen hirugarren postuan, baina ies egin zait, pero bueno. Olenbia zaindarra izan da guztua, ez da? Bai, oso posi. Ez nekien aurten emango zutela, saria, pero bueno, nik eneko eman dut eta guztua amaitu dut. Bai, entrenatxarea bat dauket, Eta etorrek entratzen dit, eta, astero bozaldiz entratzen dut, seriek egiten eta rodajeak eta gimnasio baita sartzen, eta,